Alde egiten dut herri honek bere zikoitz eta ustelean diarduelako. Printzipioen baino sakelen ardura gehiago duten esplotatzaileek gobernatzen dute. Alde egiten dut jauna errege bat daukagulako. Aberatsak gehiegi menderatzen eta pobreari osten diona bere gorte arroa eta bere emazte katolikoa sostengatzearen. Eta parlamentuak injustizia hauen aurka protestatzean, hark parlamentua itxi zuen. Eta gure jendea isilik preso joateko beldurrez. Bai. Beti uste izan dut tiranian kerraren aurka burrukatzea jainko lana dela. Baina jainkoak ere bizkarra eman dio herri honi. Horrexegatik alde egiten dugu.